San Pedro jaiak ospatu dira Leaburun asteburu honetan. Larun batean, Sega desafioa jokatu zen Jon Otegi Leaburuarra eta Jose Luis Zelaia belauntzarraren artean. Zelaia nagusitu zen 4 segundurengatik soilik, 14 minutu eta 26 segunduko denbora egin zuen eta 14 minutu eta 30 segundukoa berriz Otegik. Ainhoa Galarraga eta Ainara Otamendi Bartarrak ere aritu ziren desafioan, eta Galarraga gailendu zen 10 segundurengatik, minutu bat eta 59 segunduko denborarekin. Mikel Garaialde eta Julen Gabirondo Urnietarren arteko lehia Garaialdek irabazi zuen 3 minutu eta 51 segunduko denborarekin. Gabirondok minutu bat eta 17 segundu eginez. Giro primerako giroan, giro ona, giro erdipurdikoa beste eguraldiana, baina bestela ambiente oso ona bai. Ba, nik uste dut belatzen gauza polit bat ikusikoala. Azkenean, ia 10 urtetikan, 35-40 urte arteko gazteak ikusiko ia segan, ez? Hasi umetatik, herriko 3 umetxo, mutiko, esan dezaket, umeak ez dakit. Eta gero daude, dira Gabirondon sega eskolakok, eta gero azkenean bukaera mateko apustua, herriko bat, belauntzeko baten kontra. Eta apustuan adibidez nola ikusten duzu herria? Jendea nahiko berotuta dago. Azkenean hau da bi herri elkarren ondoan daudenak eta betiko pike hori, ez da, pike sanoa, baina hor egoten dana, ez, Leaburu, belauntzarra seguru etorriko ia belauntzeko animatzea, Leaburukoak gure animatuko dugu, eta nik uste dut, giro politia jarriko ala. Zuek ere segan hariko zarete, zenba moztu behar duzue? 2 mai oitako. Eta nola ematen zaizue? Ondo. Zuek ere eskolara joaten altzarete hori ikastera? Ez. Beraz, nondi datorkizue afizioa? Etxetik. Etxean ikusita edo? Bai. Eta zuen kasuan, pikerik edo baduzu zuen artean? Ez.